Jojo, ove ne, oso gutxita nibilo ja. Zu kamisetik erabiltzen dezu maia. Nik bobi jama ginet. Kamiseta eta hola, hola izate ja. Kamiseta kini jutatzea hori, bai, gero kristala garbitzeko eta bile joan kamiseta zarroi. Gerora, gerora, batzutan, bai, bai. Ordunez, erki. Oin egun ez. Urberu hon poltsata ibiltzen dezu, Diego. Ez, ez, ez. Uste zu beharrik ez da. Ez, beharrik ez. Toke. Toke badu, baina nire iruditu zaita oso berua, oso, eta sexy, sexy, sexy. Ez da oso sexy, sexy, hause. Horxe da, kon puntillita eta bakizu. Horitu intzaizki jo pixkatu nien puntillak, ez? Ote mordoskate bat jo. Bat gutxi erabili. Bai, baina... Alkanfor, jarri behar. Txotxol, alkanfor, arma joa. Alkanfor, ez... Zuzaiik ez. Zoko oso jaldega. Garbi, garbi, garbi. Aher, bai, hau probatu zazu, haber. Haber, ze muzgiatze zaizun, haber. Hau, os sopo litea da. Hau zuk da, salto de kama, ez da? Ez. Salto de kama. Salto de kama. Salto de kama. Politia eskua? Bai. Goxo-goxo batego etxian! Bai, haure nire guztako bero xamarra. Bero xamarra? Ni bate eta beste ea ibiltzen naiz eta iruitze zait bero xamarra, baina tira. Ke goxo, txika! Kalefazioik ez da nire bada, oe. Kalefazioa nes gastatzeko, hau jantzita guztat. Bai, baina asko guztatze zait, lehen nahi esan beharran nun, bi aldotakoa da, eta gaina honekin soño komuko bateo. Ai, ama! Nola nahi ere ez gea ezer saltzen, nahi ez gea esaten nahi zer prezio dunez txapela, ez salto kamak ez ezer. Oain eseritzen ez, bai, eseritzen oa. Oain, ikusiko zure telefono zenbaki bat hemen, horrea deitu, eta aukera izango zuen, hau da nahe osteko. Presentatu zazu hola, importantia izatea hola ikia, ikusteko. Hola ikia dendetan da. Dendetan da, eh? Dakin, eh? Dakin, abazakin. Ze tiro dakan? Tiro, eta kaderare bai. Ni operauta, no, kaderati. Abai. Titan jo, ozea, jarri, zietan. Eta gero aeroporto tanta ez adizutik. Ez, ez nizke abio jen ibiltzen. Ez, kotxe erre dozien, eta... Adantzazun ez da, oso dugu, ez da, oso dugu. Ba, hau, maikruxen adia. Bai. No. Kutxi, abilitakoak oike, eh? Kutxi! Y lavado con prendas finas de Perlanta. Limosín, tal cual. Limosín, tal, esta aquí. Se os interesa, se te hizo tú. Bueno, el Navy, la gorrilla, gusta este site. Oh, carnal, le tengo tal lado. Le tengo. Hoy os sole, no te adentro. Pero, mira, se collarra. Ni cintilica yo aquí, cuchillago, gusta este site. Cintilica yo, este es que se gusta este. Tanquera orta coa que está investe. Bai, erra gehatzen da, eh? Bueno, zui gainean juego egite izu. Bai, bai, bai. Zapatak ebai dazkau, hemen! Berroita bila! Hain raza aldatzen egin da, hama bihuzteko humiak eta berroita bila egin. Jaiotzen jauan, ja, amigo. Ez du, ne, ne... Tako iko eskorra du. Oso politia dia, batzan, ibili da bakarren bat batzan. Lokazez betia da, da. Bai. Aztuen kakara. Esus, bai. Maikros! Punta luze xamarrak. Punta horrekin konta bila. Bai, Carmen, gara ibatian hippi xamarra izan baitzan. Gara, kolako, banatik. Banetik, eh? Banatik, eta bia kalida de honekok, eh? Tipo Kennedy. Tipo Kennedy, gure lagun. Unazan, anai bat, bezala... Erlak, taldia. Baina, maikarmen ikierri usta, ez dut taldia. Izugarren, izugarren. Honek zazpi euro, o zortzi euro? Oso markia da. Zortzi euro. Zazpi euro, gara? Euro zazpi. Txikak! Oi, ke politia dituzu, eh? Bueno, politiak ez da, baina oso ondo ikustu horrekin, eta honekin, horretzeate. Bai, jarrezazu daure, hor pañuloan gainetik igual. Horri ez dakit, fina gato guzatzen baino. Habez, nik zinguet. Bai, zuri, bai, zuri, fina gato. Oa, zuri, kierri ondo gatzea izan. Ne honek ez zerbait eusi beharkoet. Bai, horretik. Pello Zabalan alde. Bai, noski, kolaborazio txiki bato. Bueno, lehenengo gure alde eus izazuta geho Pello Zabalai guk... Eman gu joan guk, bai. Entzun, entzun, kon baki zuek, ni bostu mena mana izela. Bai, baki, bai. Zutasatzen bezala, de donde. Baina Pello Zabala, Pello Zabalak nire bedeinkatuko, hogei euro? Neska, nik hau hogei eurotan gehitxo ez ote dan, eh? Amari bate, oi. Baizu izateatik amarta, jazta. Bueno, ba, amar eurotan eosiko izuet, eta Pello esan, bedeinkazin zabaltze ditu dian. Bai, osatuko txeko zukin. Esango jau. Sopuakin, nekain naino bihaltzeko. Esango jau. Bai, alen. Eta eskerrik asko. Zedin deika. Eskerrik asko. Zentralita guztet ja blokeatuta da hori. Berriz esango du, berriz esango. Esan berriz. Esparin Ensama Collection. Marichuches. Mari Carmenta Maricruz. Bai. Collection. Collection. Eta deitu hemen azpin agertzen duenzea telefono onta. Ba, komunikatzen bali gatu deitu berriz. Hone, da, Zipristin Samar Collection. Zipristin Samar.